Kaixo, ongi etorriak PLE ezagutza sarean eraikitzen ikastarora. Jakin badakigu mundu aldakor batean bizi garela, eta profesionalki birziklatzeko eta egokitzeko gaitasuna izan behar dugula. Jakin ere badakigu teknologia berriek daukagun ikasteko moduari eragiten diotela. Hori horrela izan da, teknologia berriek lagundu digute gu birziklatzen. Horretarako, PLE kontzeptua, hau da, Personal Learning Environment edo euskeraz, ikasketa inguru pertsonala, konstruktoa sortu egin dugu. Konstruktonek lagundu egiten gaitu, kontziente izaten eta kontrola hartzera guk ikasten dugunaren inguruan. PLEa, ezagutza sarean eraikitzen ikastaroa, nola ikasten dugun teknika, estrategia eta barren gaineko hurbilketa teorikoa eta praktikoa da. Ikastaro honen helburuak hauxe dira. IKTen hezkuntza dimentsioa ulertzeko tresna sinbolikoak eta instrumentalak eskaintzea, hezkuntza gaitasun digitala garatzea, ikaslek berrikuntza teknologikoko baliabideak erabil ditzaten prestakuntza pertsonalerako eta hezkuntza formalerako. Azkenik, IKTak hezkuntza ekintzaren beste aldagai bat direla ulertzea eta egiten ikastea. Ikastaro hau, zuzenduta dago, batik bat, bere etengabeko formakuntza sustatu nahi dutenei. Ikastaro hau, edo ikastaro honen programa, 5 gaietaz edo atalez osatuta dago. Lehenengoan, PLEaren kontzeptua eta ezaugarriak, konstruktonen nondik norakoak ezagutuko ditugu. Bigarren puntuan edo bigarren atalean berriz, ikaskuntzako ingurune pertsonalen oinarri pedagogikoak. Hirugarrenean, ikaslek eta irakaslek PLEen ingurune berrietan dituzten rolak irakaskuntza prozesuan. Hau da, bai ikaslek eta irakasleek ze nolako izaera edo zena izan behar duten PLE bat eraikitzerakoan. Laugarren atala, berriz, PLE bat eraikitzeko web 2.0ko tresnetaz arituko gara. Dauden tresnak aztertu eta erabiliko ditugu, gure PLEan txertatzeko. Azkenik, hezkuntza maila desberdinetan PLEa erabiltzeko esperientzia didaktikoak aztertuko ditugu, bai lehen hezkuntzako eskoletan eta bigarren hezkuntzako eskoletan, non ezagutza hori transferitu daitekeen unibertsitate mailara. Ikastaro honen metodologia oso xumea eta simplea da, baina zuzena eta eraginkorra. Parte-hartzaileek ikaskuntza prozesuaren protagonista aktiboa izango dira. Eta zailtasun eta konplexutasun mailatan sekuentziatako jarduerak diseinatu dira. Besterik ez, espero dut esperientzia interesgarri izatea gure ikastera egiterakoan. Eskerrik asko.